Eguerdion, txorinetarrok, zigor diturrita zegun daukagu gaur? Este azkena errezeta tradizionalen eguna. Hori da, betiko errezetak eta horregatik joten dugu gure etxeetako errezeta bildumetara, aintzinako errezeta liburutara da, eta gaur baukat Markexan errezeta bat. Parabereko Markexan errezetia, eta hori da zerbakin, zerbakontxe sasoian dauz, eta errezetak egon nintzen irakurtzen, nire etxian betitzen dien, urdaiazpikoz da gaztaz beteta, holako San Jakobuak izango bazin bezala, baina... Zigor! Ez que arrazoi eman diozu horrexea eta zegoenak. Hola, nazio saio bitzena. Urdaiazpiko eta gaztaz Ez, aragisa hemen dauz aldan. Vale. Eta hau izango da, barazki jale, errezeta barazki jale bat, eta izango da, zerba horri mamiak saltzan. Vale, aragirik hemen ez dau? Errezeta danetan ez da aragisa sartu dira? Ez, baina egia da, guk hemen, eta oso goxua eratzen dira, hori, San Jakobo, gure baratzeko San Jakoboak ero dituko beniok, ez? Eta alternatiba bat. Eta hori da, baina lehen garai batean, Urdaiazpiko eta gazta esan zerbait, neko presiatua eta ez zegoena, eta arrautzak bai egoten ziren, irina ere bai, eta arrautz estatua ikia, bueno, olako zerba batzu jatia, sopa batian ero jatia arrautz estatuta aldea ederra da. Hori da, eta egisa da, hori Urdaiazpikoekin da gaztakin dala, astebururako, baina gaur eguaztena da, eta gaur barazkisekin jango. Eta zigorrek ekarrikozku aragirik beste zuk ez dakotzu baina? Ez, nik azte. Hau berez ez da Euskal Herriko errezeta tradizional bat, Italiakoa izango zen, eta gaurko egunez jaio zen Maradona, eta, bueno, nik genuen maite, asko pertsona moduan, futbolari moduan oso hona zen, baina gastronomikoki historio asko ematen dituenez, hau zen bere bigarren plater gogokoena, hoxengo dingo du, risotto bat 4 gaztetara. Barren horri risotto, parkatu. Oso ondo, bani, hasiko naz, zerba horri mami honein errezeta botaten. Zerba horri mamiak garbitu eta 7 minutuko irakenaldi bat eman. Bitartean, kasolatxo batean, saltzain, tipula, berakata eta azenadioa erregoziz. Gero tomatia bota, irina eta kosinatu. Ardo txurixakin busti, saldakin apur bat estali eta kosinatzen utzik. Zerba horri mamiak lehortu, irinetik darrotzetik pasa eta frikitu. Gero, saltzakin zerbitzatu. Eta tartian perrexia apur bat, betiko errezetetan edo tradizionaletan, perrexia ezin da falta. Euskal Zugaldaritzan, parezin gabestak izerri moden. Hori da. Beraz, hemen txaukau, zerba horrixak kasunetan, nik etxean itxe ditutan horrek San Jakobuetan, bai botatze dute da, horrixa bebai erabiltze dutela. Horrixa saltzarako geixen bat. Itxe ditut honek betiak, eta gero saltza piper berde apurtxo batekin da arautxurixekin saltza bat itxen dugu. Baina kasunetan ez ditugu erabiliko, eta honek gero ez bota, beste errezeta bateako da ondo joeten die, nik itxe ditut patatak. Patatak, piper hautza, horrekin honan tipula apurtxo bat, eta oso ondo joaten di. Baina kasunetan bakarrik erabiliko ditugu mamixak. Horretarako, nik itxe dutena behintzat. Da holan, apurtxo bat, betik garbitxu, hemendik eta izkinetatik bai kentzeotzat, gero txorronatan aspitxi garbitxu, eta listo, bakit, jendek itxeotzala honek arixak kendu da holan, nik ez dotzak kantzan. Zuntza, komunera juteko gero. Hori da. Oso ondo. Bueno, gaur, paraberen Markesaren zenbat, batzukin ditugu, berez? Ditugu zeni, oso salianaz da, liburua daukat Biblia izango bezan moduan nire etxean. Bueno, naiz eta olako titulu innobile bat izan, bere izena Maria de Mestaller de Etxaue, Maria Mestaller Etxaue esan, Mestaller bere aitan aldetik, eta Etxaue bere zenarraren aldetik, abizen agertuta, eta esan diplomatikoa, bere aita egia da, hor Frantziako konsulatuan, arduraduna zen, eta bere ama Bilboko banku zuzendari baten alaba, biak ziren, bere ama ere, bere oinordekoak eta frantzesa ziren, orduan, esan dezagun, bere odola frantziarra zala. Bere aita gero Sevillara bialdu zuten, eta hortik, horrekin eta gero bidaiatzeko aukera izan zuen Europa guztitik, eta Europako jatetxe honenetara joateko aukera izan zuen oso gaztetatik. Txikitatik ja dagoeneko, sukaldetan da, janaren eta mundua asko gustatzen zitzaion. Berez, bitxia dana da, olako emakume batez, diru horrekin eta kontaktu horrekin, Sukaldien ibiltzea, zelen tradizionala... Sukaldien ibili, Aritxan. Hor, puntuala izaten bardo. Hor berataz azkar. Mila 887 urtean jaio zan, eta 1901 urtean eskondu zuten. 14 urtekin. Oia, koitxaua. 8 seme alaba izan zituen. Koitxaua. Kontua da, bere zenarra
ona juten zala beti, Sociedad Bilbainara bazkaltzen. Eta berak esaten, hau ezin da, ez? Eta ella bere gastronomiaren mundua eta asko gustatzen zitzaion, eta hasi zen liburuak irakurtzen, eta hor, berak zeukan zerbitzu bat. Hau da, berak bere etxean, Sukaldaria zeukaten. Hori izan binauen, karo, diru horrekin, garai hartan, tipiko izaten zan, norbait kontratatzea etxean, ez? Horregatxik atentzioa ditzen zuzten, berak kosinatzen aztea. Harreman handia izuen Teodoro Bardagli. Teodoro Bardagli izan sukaldari burua, honek, konde, nola, Duques del Infantadoko, hoien, sukaldari burua erozan. Eta haren lagun handi izan, hau zan, bere zenarraen familiko duke hauek, familiko hasien bere zenarrana, ez? Eta horrekin harreman handia izuen, eta asko egoten zen sukaldean da ikasten da gustatzen zitzaion. Lehen, hasi zen, orduan, liburu asko irakurri zituen, eta berak sukaldearekin zeukan harremana, etxean zerbait egiten zuen, baina izan zen, ikastaroak ematen hasi zen, sukaldaritzako ikastaroak ematen hasi zen Bilbon, eta ero hortik animatu zuten, liburuak idaztera. Beto. Hainbat liburu idatzi zituen. Lehena izan zen, Konfiteria y reposteria, 1930 urtean. Osa, gozo gintzatik asesan. Gozo gintzatik denak asetzen, gehienak asten dien moduan. Bai? Jente asko, normalen, gozo gintza zerrexau puntua badauka... Zerrexaua, non esango, Bueno, horre gramoak eta zehatzak dira, bereak berezia dana da, bere liburu ezagunena, zu daukasuna, La Cocina Completa, hori 1993 urtekoa da. Eta garai horretako errezeta liburu pila dauzkatetxeanik, eta batek ere dauzka hone bezala neurria jarrita. Gramoka, zen neurri dana zan, ondo jarrita besteak hor ziren, eskukada bat, kikara bat, eskatzen dizuna, jun gehitzen, eta olako errezeta pila daude, baina ez dira zenbaki zehatzak berak egiten dituen moduan hemen, ez? Orduan, eta gozogintzakoak bai ordea, ez? Asko, garai hortan zeuden gozogintzakoak nahiko zehatzak zirenak, ez? Orduan, horrekin hasi zen, bigarrena izan zen fama gehien daukana, zu daukasun liburu hori. Gero, 1915 urtean, Platos escogidos de la cocina vasca idatzi zuen. 1936an bi idatzi zituen, entremeses, aperitivos y ensaladas bat, eta gero, konservas caseras. Kontserbakin atarai behar da liburu oso bat. Hor, marmelada, konfiturak, pototan da gordetakoak, barazkiak, danetik. Hori ez daukat, hori, gozo gintzana baukat, La Cocina Completa baukat, baina kontserban denak isen zagoele. Dau, ensalada, gero, 1953an hor, KitKat bat egin zuen, denbora bat ezer idatzi bare, idatzi zuen Historia de la Gastronomia, eta handik 4 urtetara, 57an, eta suposatzen dut, ordainduta izango zala, Pasteleria Royal. Eta Royal zan marka bat, legamia gautzan, horrek eskatuta. 2 urte berandu hil zan, 1971 1977an, 71 urteren. 71 urtean ez. Oindala gutxi editatu zan, baina ez da berak idatzi zauela. Oindala gutxi editatu zan liburu bat, Recetas de cocina vasca, markexa para berena, baina bakarri da, sartu ziela, bere liburu janetan, hortik hartu zabiela, zaukan errezeta euskaldunak, eta argitaratu zabien liburu bat. Nik pentsatzen hauen, hori zala, erosein nauen, baina honek errezetak beste liburutan dauz. Eta da hori, intzabila ez bilduma bat. Bueno, hor, bere ametsa zan, gran enciklopedia kulinaria liburu idaztea eta zizan, baina lehenago biltzan, holako eman zion koma diabetiko bat, eta hori, 71 urtegaz, 1999 urtean hiltzan, Madrilen hiltzan, eta, bueno, nahi dut esan, urte horietan, 71 urtekin hiltzea, esango zen agure xar bat. Bazan, ez? Lehena horre, segurenik hemen lanean egoten zienak egunero, horrek lehenago hilko zienak, gure markeza baino. Eta ez dala markeza. Liburuak esaten dau, hemen zerba horri mamiak. Egosi. Nik 7 minutu egosi itxuz, denbora bakitzu olako liburutan eta gramuak igual baina denborekin... denborak... Eskaz da bil. Badaude batzuk ordu bete. Egosi azalorea ordu bete. Esan binotzun, zerba horri mamiak, bazaukan beste errezta bat, ez hau barazki izikin, baizik eta beste bat, hor liburuan bertan da bakitzue gainera, bata bestian atzien zauela, eta jartzen zen, 30 minutu egosi biziela. Haniko, 30 minutu zelan egosi bitxundik zerga horri mamiak, gero frikitxuta doiz, da gero
bukatu deko kosinatzen oso fina di eta, bueno, ez Garai daukia batean inbeste egosketa. testura egon mazten, barazkia egon mazten, bigun, lekapatatak eta jaten zinean da hori. Olako kolore gris batekin. Marroia egoten ziren, zeuskaten egosketa luzeak eta egia esan, agoan desegin diken ziela. Bueno, nik uste tortan... Beste garai bateko gustuak. Bai, aldatu di, abipatzen duen, nola saltzak eta lengun egin zen duena hau Paris saltza. Kafe Paris, bai. Gauza askotan bultatzen ari gara, lengu errezetetara eta hori, baina, bueno, ondan egosketa kontuak eta gaur egun, bueno, jatetxetan noski, bai, ja gehiago askoz gehiago errespetatzen da, eta jendeak ere hartu doitura, ez dizut esango kruntze egon behar duela, baina, bueno, koska egitean ez izatea papilla bat, ero pure bat aguan egiten zaizula, ez? Horrekin ikasi du. Hori da. Eta hola xeba, gero saltzia, oinarrixa saltzana da, holako saltza nahiko klasiko bat, saltza espainiarra ditzen dana hola nahi aragi bolandako, eta tipula azenarioa, berakatza, ardaua, eta salda. Urdai espliko pixka botatzen bai oso, takoen batero hor, onartzen ditu. Ikutu bat, holan koipea urdai espikoaren urdaia izaten baduzue, horrek beste ikutu bat emango dio, eta normalen aragiakin erabiltzen den saltzat izaten zen. Ardo txuriakin ero beltzakin altzana, hori aurra aldatzen... Nik aragi bolak egitza da ardo beltzakin itxeitxu dela, Bai, zerba batzutan ez du ikusten. Ez. Eta zeona dien zerbak, Zenbat eta zenbat errezeta euskagun zerbekin salteatuta, nik etxean salteatuta askoten nik ditut. Hartuta enborda osto guztiak moztu, baratxuria erregosten kipula pixkatekin nahi izan eskero, eta eroan salteatu zubixian, minutu batzuk, eta horre bakarri zoragarri eratzen dira, baina... Bakitzu, ze esango zaren gure julenek, ez da? Zer? Zerbatik ez. Bai, bakizu txiste hori jarri duela, baina nila benetan? Hombre! Patrizia kozinatzeko zerbak erabiliko ditu. Joder. Ez dut betiko txiste txarra egingo. Ez dut egingo, baina egingo dut. Eta gero, puntuak, zerba? Dene. Ezkia dana itxasten da, Bueno, nik ez, ni filtro egiten dio. Nik txiste hori ezagutzen dut. Esaten da biela, zarela zu pertsona moduan, zarela geixen elkartzen zaren 10 pertsonen olako... Mix bat. Beraz, dana itxasten dala, azkenean, esaerak, keinuak bebai, ez dakit tributeko erak, Alberto Ales, itxi kanpotik, mesedez. Eskerrik asko, placer bat izan da zuekin lanita, askotan jarrera bebai, eta nik uste txiste txarrena nik lehen naukala gaitasun hau. A ber, nik hori esatea, ez dakit zer jango ditugu, zerbak urdai espikoarekin. Eta zerba gabe ere oso goxua dago. Hori, gure hor kanpoan beltzez jantzita dauenak, niri itxatzi bizkit horrelako pila bat. Ez behiratu kanporantza, zu. Eta horrelako pila bat dauzkanik, eta, bueno, egia da, ona, ze hona da hon, urdai azpikoa meloiarekin. Eta meloi gabe, hori, txorieneko klasiko handi bada, eta meloia eta urdai azpikoa biak ere, naztuta oso gozo dute, txorienen jan genituen duela aste batzuk. Gaina gorko egunez. Klasikoen egunean sartu genituen. Nun bestela. Olako errezeta. Bueno, guk hemen zerbak erabili izan ditugu, gure baratzean izan ditugu, kolore ezberdinetakoa, bakizu hor azkenean horri mamia izan aldala batzuk zuria, horia, moratu aldera gorriskak ere badaude, eta, bueno, baina berez, oinarriak dena berdina dira, nutrizionalki denak oso interesgarriak, zuntza asko, ur asko, prestatzen errezak, merkeak baratzean eukiteko ere oso interesgarrian zerbait, Euskal Herrian oso ondo ematen du. Enakixena da, bakitzu entxe hortua negukua da nabiera jarten, bueno, ja jarri hotela, eta joan nintzela zerbak erosten, da jarten zen eroa, koloretako zerbak, eta beste aldetik zerba horiak. Danek ez denen, zerba horiak koloretako izango die. Eta ez honek normala die. Normalei zerba horia ditzen zako danek. Hau txurixa data. Horixa zer hau hemen horixa? Baki zuri kolore kontutan ez dutzutela gauzak esan, baina. Ni hori sartu. Hau beix esan izango, Patri. Ez, niretako txurixa izango, esan berdexka akaso, baina, ni koloretako lan zerbait... Aitorre esan dena beix. Aitorrek ez da, ez ebezan, Bai, hau holan izan da holan beix. Txuriak?
Nik txuriak esango nauen, diela. Eta ontsa, aprobetxaukot, ja, berbetan nahuela, betu saltzia, martxan hemendik berakatza. Baina, lizina guztiak enduko diozu berakatzari kozinatzen baduzu? Bueno, lizina gabe izango da errazteta. Ai, ama... Ontxe esango zut, ontxe kontauzkuzko zigorrek zedan lizina, baina, bueno, hementxe saltza, hori, gorritzen utziko azenarioa, berakatza eta tipula, hemendik, ja, zerba horrien denbora heldu da ontxe ingo ditugu lehortu, arrautzetik eta irinetik pasa, eta frikitxo. Beraz, urrengoko pausa, zera lizina? Ba, nik alizina, nik egia da entzun den euskala, baratxuriak aukeran, normalen kozinatu da jaten ditu, guk gordinak etxian nik, baina tomaten zala bakarri botatzea izkiot, eta, bueno, ali-oli batean ere, baratxuriak gordini doala esan dezakegu, baina bestela beti kozinatuta jaten da, eta alizina da, baratxuriaren edo berakatzaren propietate garrantzitsuenetako bat, antioxidatzaile pila dauzkana, horretik komeni da, eta baina hori da baita ere, baratxuria, berakatza erditik mozten dugune, o zapore fuerte hori ematen dena, alizina da, ez? Gu kozinatzen badu baratxuria berdin da, egosita uretan, esnetan egosita, ero konfitatuta oliotan, indar hori kendu iten diogu, ez? Eta hori da, alizina beroarekin galdu iten duelako. Ba, alizina berez, zapore hori ematen diena, eta oso interesgarria dela, gure, onura pila bat dauzkala. Orduan, noizean behin, eta hori entzun dauga, ni jende helduak, horrek, egunero, bi baratxuria tal, goizero, gordinik jaten ditu. Hori entzuten da oraindik. Bai. Niri berakatza gordinik asko gustatzen zain. Baina horrela bat bakarrik holan osori jateko moduan, ez dakit. Niri asko gustatzen gata, bakitzu nola bebai esan hostien ona sala. Ez dakit igual, oliba bakitzu merkatuan da, egoten da olako postu bat ospinetakoa, da olibak eta saltza itxustenak, eta olako lusokerrak, ospinetakoak, eta arek esan hostan, bakitzu zedan oso ona bihotzerako. Berakatzak, baina berak dauzka ospinetan, eta egisa da estiela infuertiak, eta goxo saltzen dio lan lau edo bost. Eta ez hostan, behitxu, nik bezala asko dauzkat, ze igual gordinak oso fuertiak pentsatzen dakie, baina holan be... Baina egia esan ez jakintasunetik, ez dakit horrek ez daukate irekin aldi bat zerbait, oso biguna daude. Eta nik ez dakit agian ospinetan di horrek, ez? Nik ez ditu jan horiek, ez ditu? Nik uste dila, hori, ez? Itxosunan tipula gorri hau ospinetan da, erdia ura oso berua, erdia ospina, darduan urbero horrekin guelingo ditu egosin. Hombre, zerbait nik uste kozinatu egiten dituztela eta horrekin indarra jeitsi egiten zaio, bestela, berakatza fuertia da, eta ni berakatzak jartzen ditu danean, labean erretzen saieskia, untxia edo zer, erolakotan, ero oiaskugari, ni berakatza horiek ni jaten ditut denak. Ez dut usten bat bez, baina ondo kozinatuta dola eta indarrasko jaisten diogu. Ali-oli bat egin nahi bauzue, berakatz zaporearekin, baina ez fuerte egia hor berdina. Kozinatzen duzue, o konfitaltzen duzue, oso olio motele suabean, ez? Temperatura motelean. Baratxuri hori kozinatu eta ero horrekin ali-oli egin zazue. Izango du, baratxuri zaporea, baina ez du izango pikante puntu hori oso ez fuertia dana. Orduan, hori, aukera hori badago. Hala ere esan dakoa, gordinik, guretzako osasun aldetik behiratuta, interesgarria bada gordinik jatea. Onura dana dakizkiu pila bat dauzkala, eta berakatza, baina gure sukaldaritza berakatzik gabe, zer izango. Ezin da ulertu. Ezin da ulertu, ez. Bueno, hau ez da gure gastronomia, baina, gastronomia espainiarra eta dala, Victoria Beckham hau heldu zanean Beckhamekin Madria, berakatzu zaila da, ez? Dana, kozinatzen zarako, berakatza da tipulaken. Gaixua. Zein goio, chip and fish, fish and chip, jatea duke, eta holako babarrunak gozaltzeko, eta hoxe. Gastronomia hori bai dala ona. Bitxu ingot, utziko zuri hau. Vale. Ni honekin geratuko naz. Eta honei jarriko zauzua. Eta honei bai. Orduan, hemen hasiko gara, frigitzen. Hau erabilikot. Gure horri, zerba horri mamia. Zerba horri mamiak egositxa. Hemen txaukau arrautza, irina. Eta hemen txolixoak itzulen gugunean. Ez que jendia soratuta dago. Instagramen jarri nauen errezeta bat. Hau, lehatza, erromatarera dauda, frigitxuta. Eta batek esan ustan,
Ezkenik, karo, Andaluziakoa naz, eta hemen alderantziz ditzen dugu, lehenengo arrautza eta gero irina. Eta nik esan gantzen, baina, hori zera posible, frigitzeko. Bai. Eta nik esan gantzen, hori ez da holan, erantzun otza maia, hori nik uste dut ez dala holan. Eta esan bai, eta kroketak zela itxe itxuzu, ba, danek, emakume honek zera bilezaten. Bueno, eta beretxean horrela ingo itxuzta. Igual bai. Itxasteko. Nien aspango beretxera bazkantzera behin. Bueno, edo zegatik ez. Igual, holako gutizi zoragarri bat dastatzen duzu. Igual bai. Bueno, egia da, bai, esan. Honek, horrek kroketak edo erromatarera da legatza izango basa bezala, igual hau jetxingo. Laura. Ondo, eso edau, Bale, ikusten zuten ez mugitzen. Bale, eta ingo itxugu, hori. Arrautzetik pasa, lehengo itxiten hau berotzera, irina arrautza olioa. Gure txian beti hemen baratxuria tal bat hartu, krak, osorik, botatzen baduzue, kalterik ez, esango izue, olioaren temperatura nola daen, ikusiko duzue hor olioa, ja, berak atzazten denen flo, beroa dagoela, eta gainera, olio hori, zaporea emango dio, eta orduan, hor, arrautze estatu egiten dugun edozeri zaporea emango dio. Bai lehatza, bai zerborri mamiak, edozer. Eta zigor bitxartian, olixoa berotzen den bitartian, ja ikusi dutela, atari da zu platertxo bat. Bai. Eta gero lan ja, prestatzen joango gara. Paperea, gero lehortzeko. Hori da, gero atarateko. Perfecto. Bueno, bitu, lehenko garai batetako gure baserrietan da lehen badakizu dena, esan izaten gaur egun moduan, sukaldea, egongela, eta hori dena jan eta dana, eta egongela dena batzan, ez? Zutondoan inguruan, etxe guztia batu, eta eguna han juten zan. Azkenean, dana egiten zan, kozinatu, familiekin egon, lanak eta bukatuta ero, jan, bazkaldu eta hori, eta gero, etxe industrializazio barekin, eta jendea pixuetara eta etxeetara eta juntzanean, horaz izien, ez? Sukaldea, egongela, eta ez da izan, edo hain bultatzen ari gara lehengora. Etxe asko txikia dira, eta da ere, tokia izan da ere, zenbatek eta zenbatek egiten dute autu hori, hartu, eta etxe batean sartu, eta bota hor zegoen pareta, lehen banatzen zituela egongela eta sukaldea, eta dena bat egin, hortan, lehengora bueltatzen ari gara, bakarrik telebista daukagula, eta orduan, lehen sukaldean egoten ziren, hitz egiten zanari atenditzen, da gaur egun, igual egongo dira, telebistara begira, eta sukaldean sekondu hitz egiten diren horri ez diote kasurik ingo. Jateko garaia. Betxo, nire amaman etxean pasada ditut, holan, egun batzuk, azken aldixan, eta nire amamak dauka, etxia hori, egon gela eta sala, banatuta. Bai. Eta alatabe, da sukaldia, ez da ina hundixa, sala askoz hundixa bada. Eta alatabe, dauko oituria, sukaldean elkartzekoa. Eta abizeno sukaldean, igual, 8 pertsona da nire amamak. Baina, goia segon gela da, baina, ez dakit, oitxuria, amama hor zutik. Bestia dana jarritxa, bestia, ez dakit. Oitxura kontua da, eta sukaldien egisa da, elkartzeko oitxuria behintzat Euskal Herrixanik etxera netan ikusi dutela. Bai, eta, kozinatzen bada normalen eta hori, inguruan egotea guk gabonetan da beti batzen garenean ero, hasieran egotea, gero bazkaltzen da faltzen juten garenean, bai, baina zigorrekin egon nahi badute, sukaldera etorri gerturatu behar dira, bai ero, bai. Eta han inguruan guk egia da, gure amak, basarren, badaukagu ez, jateko sukalde handia daukagu, eta maila handi bat, eta han, ez da egongela egia esan, baina bai erdi egongela, ez? Eta han egoten gara, sartu algara, 10 pertsona, bai. Alde hortatik tokia badaukagu, ezin gara kejatu. Zerako hitz polita dan egongela? Egoteko da, da? Egoteko gela, bai. Eta lo gela, bai polita da, lo iteko gela. Eta komun gela, ez, hori ez da. Bale. Bueno, kontua da, gure sukaldaritza ez beti tradizionala, hor, egia esan, kostaldean gehiago izango zen, itxaskiak eta arraina eta jaten ziren, gero baratzetan da zerbait landatzen zena, eta gero barrualdean, Euskal Herrian barrualdean jan izan da beti, hortukoa, lekaleak, eta, honek, hasitako aragia, hau da, zeuskaten, behien bat, ero ardiak ero izaten bazituzten, eizatutako aragia, eta makaiau lehorra, ere jaten zen, hori barrualdean. Gero, azkenean, gero, Frantziaren eta Espainiaren eragina izan dugu noski, eta hor gure kozinatzeko garaian eta errezetan batzuk ere, badauzkagu uztartzen dienak bi herrialde horietako kozinako estiloarekin, eta gero, kanpotik, bebai ekarri du, hor Euskaldunak Ameriketatik ere
ekarri izan ziren patata indabak, edo babarrunak, urrutiko babak, egiten zienak, tomatea, piperrak, eta nola gure ganatu ditugun, horiek landatu izan ditugun, eta horiek nola gure errezetategian sartu ditugun, ez? Gero baita ere, hor Espainia eta Portugaletik bota zituzten juduak, hor Baionan egin zuten, horko Baionan dagoen industria hau txokolateena eta gozogintzakoa, hori juduek ekarri zuten, eta hori ere gure ganatu dugu, eta, bueno, pixkat, badauzkagu gure gauzak, sopak eta olako gauzak eta oso gurea direnak, baina ero, kanpokoa ero gure ganatu dugu, gure egin du eta barneatu ditu gure betiko errezetategietan, zorionez, eta aina, hobetu inditugu. Beste, hori, zeratik ez. Zer zango dugu. Gu beti bai. Hemen dikone frigitzen, joango gara bebai batzuk eitzen. Eta behitxu, ingotena da, saltza hauia, prest dau, orduan irin honetatik. Hau du, koiaratxo bat. Rux bat egingo dugu, aldegi, hau da. Bexamel batean deritzen duena, bueno, koipea, irin pixkatekin lodituko dugu. Loditu? Horrek, bueno, potoldu. Zurgatu egingo du, potolduko du. Horre, ez, saltza potolduko digu horre. Hori, saltza potolduko. Da gero gu potolduko gara. Ez, horregaitik. Ez, horregatik ez, beste gauza batu gati. Potolduko, ez. Gero, beti ezaten dute, hori okina ni laguna euskat okinak eta, bai, ogiak gizendu iten duela. Ja, ogiak. Ez hor bitartean sartu du diogun irugiarrak eta gaztak, ez, ogiak gizentzen du. Hementxe. Ardaua, igoko hau. Temperatura altura lurruntzeko, nire lagun batek beste batek esaten dau, ogiak ez du gizentzen, zuk gizentzen zara. Eta beste klasiko handi bat hemen. Eta batzuk nire galdetzen diate, badago jakirik ez duenak izan zen? Bai, badaude jakiak ez duenak izan zen. Gutxi baina. Ez, platerean gelditzen direnak. Platerean gelditzen direnak ez dute gizentzen. Haiek, bakarrik, beste denak, noski, jaten badu, eta zerba horri mamia jaten baitu, kiloka eta kiloka, oso aspergarri izateaz gain, baita loditu iten du. Hori da. Orduan, dena, kontua, neurria, beti esaten duen, neurria da garrantzitsuena, eta zerbait moitze gure iporrea. Gari batean, baratzean eta baserrian da bat zeuden lanak, gaur egun, kalean edo kalekumeak, han bizigana, lan fisikoa esan dezagun, bere, gero, lantegian espadu egiten noski, lan oso fisikoak ez dauzkagu, ordenailu baten aurrean, imaginatu hor, 8 ordu eserita, atzamarro mugitzen. Hortako bali, ni beti ez da, sukaldaritza oso gogorra da. Beha nik hori ezingo nukein. Zu aspertu ingo zinen, ezagututa. Ez aspertu, ezingo nuke. Errezetak idaztea eta bakizu tokatzen zaigula noizian behin, eta hor, tontoka azkenean juten zaigu denbora pixkat, eta ni naiz geldi oten ez dien horietakoa. Gaina, oskailua egun horietan jarri behar dutolako, zepun bat, kandauen bat, edo zerbait, ara juten ez. Eta gizeratik. Bueno, neurrixekin gabizela lehen, 2 koilaraka tomate hementxe, gero bota hotza salda bebai estali arte, hau ontxe murrizten utziko, bitxartian, hau dana garbitzen doia, honek bukatuko itxut frigitzen, eta segitxuen etorriko gara, hori, saltza birrintzen, eta jaten, errezta tradizional honetan. Bueno, saltzia birrindu dugu. Eta sardai bero-bero baten jarri dugu. Eta plo, pla. Pilpilean, eta orain pilpilean daukagun ondan. Eta aize honekin. Egia hori, askotan esaten da, bakaia pilpilean ez dauka zentzurik, ze berez pilpila era tradizionalean iten baduzu, pilpile iten badu, moztu iten da. Eta hau bai dagoela pil. Moztu iten da, oso fuerte badago, pil, suave iten badu, ez da mozte, baina hor guk esaten. Zaikide izan da pil, pil iten du, Pil, pol, ez dakigu. Gure etxean, egia da, bitu, nik egiten ditu danean saltzan eronek, jaten ditut pila bat saltzara iritsi baino lehenago. Ja, eske honek, dana egoten dana holan arrautz estatua. Eta frigituta... Bitu, lehen honek horriak, zerben horriak, horrek osoak egoziten, holako egozte aldi bat. Gero hartu eta bota espezien bat erolan, eta bolatxo batzuk dituzue, irinetik, arrautzatik pasatu, eta hor oso goxua dira, menestra batik gehitu aldizkiozue baita, hori tipikoa zan. Oso goxua da, tontakeri bat, baina oso goxua eratzen dana.
Bai, eta bitartean, bueno, perrexi lapurtxo bat hartuko. Oso ondo. Eta hau, berotzen den bitartean, gure platera, listo. Bai. Gu ja, lehen, zerba horri mamien, urdai azpikoak inda betea eta esaten gendun. Bueno, txorienen bete izan ditugu pikillo piperrakin, perretxikoekin, makaiauarekin, urdai azpiko eta gaztarekin da klasikoena. Ze gehiagokin bete ditugu. Bagit beste bat ere badagola, egin duguna txorienen. Baina, hainbat eta hainbat betegarrez hartu aldizkigu, nahi dugunak, eta esan dakoa, ja, nahi badugu erabat vegano izatea, inungo, arrautzarik ez, animali jatorriko ezerriz izatea, arrautza beharrean, hor bakizu egiten duzuen asketa bat, garbantzuen irina eta urarekin, eta lehengo irinetik gero hortik pasa, eta horrelako, arrautzestatu vegano bat lortuko genuke, ez? Aukera badago, errezeta hau, erabat veganoa ere egiteko nahi izan ezkero. Hori eta, oi asko salda biharrian guk, oi asko salda bota dutzagula. Barazki salda bat. Barazki salda bat. Hori da. Txeperrexia gainetik. Eta, listo, gure zerba horri mamiak saltzan. Tele. Eskerrek asko, iturrita. Hala. Hau, gero, eskalope deitu behar nion, baina nahi dut esan. Induzun berdina. Irinetik, arrautzatik eta ogi birrin dutik pasatuta ere, oso gerasoa geratzen, Ze ona. Ze ona, ze simplea. Ze ona da nau. Ez que betiko errezetak eta klasikoak beti ondo ataraten dit. Gainera, urrengo errezetia. Maradonan gustokuena bada, ze esango zu? Arroza tartean badau txarreinez. Hasieran aurreatu bezala, gaur ez da Maradonari gora sarrestiote egin nahi, baina gaurko egunez Maradonak 74 urte beteko liku itxuzke, eta gure aita esanak gaur 81 urte ingo zituen. Eta musuan nire aitari, Maradonai ezerrez, baina egia da, gastronomikoki ikusita, interesgarria norbait izan Maradona ikusita batez ere nola bukatu zuen berazkenen urteetan. Paloi baten itxura hartu zuen gehien bat, eta Patrick egin zuen bere jaki gozoe gehien gogokoena zen hau eskalope milanesa. Amak egiten ziola. Eta nik bigarren jaki gogokoena ziren risotoa barrengorriena 4 gaztetara. Eta hori ingo dizuet horrela. Barrengorria xerretan moztu eta salteatu ingo ditu. Atera eta gorde. Sartei berdinean tipuleta moztuta erregosten jarriko dugu. Jarraian, arroza bota, pare bat buelta eman, ardo txuria bota, eta hau lurruntzen denean, salda bustitzen hasiko da. 10 minutu da mazkenean, barrengorriak gehitu, eta bukatzen denean, gazta eta gurina gehituko diogu, eta zerbitzatuko. Gutxi gara kalkulatzen dugu, 16-18 minutuan egin da egongo dala. Orduan, lehenengo esan dakoa, barrengorriak gainakarri ditu Portobello, Italiako barrengorriak, gure betikoekin egin dugu, berdin-berdin. Parixekuak. Eta hori da, eta hauek xerratan moztu, eta ingo dituguna subizian salteatu eta ero hemen bertan esan dakoa. Gure, risoto egiten hasiko gara, hor salda dukat bero-bero, eta zer gehiago, risoto bat, arroz da, krematxua. Egisa da gainera, Maradonai asko gustatzen jakola, jatia eta edatia, zatorren fioritotik dala, Argentinako oso leku txiro bat, eta berak esaten zauen, aragisa jaten zaula bakarrik hilabetian behin, Aitak horretzen zabenean, Aitak horretzen zabenean, hilabetian 4an. Eta gozia paseu zauela. Orduan, gustatzen jakola, hor gazatia dirua. Eta barrengorrixen da risotoen historia, kuriosua da, ze Mexikon, Sinaloan joan zan jatetxe batera, eta zan erretegi bat zan. Hau da, itzen zabien, aragisa erreta eta txingarreta. Eta bertako zukalarixe, Rodrigo hori esan zutzen, nahi dut, risoto bat barrengorrixekin 4 gaztara da, karo. Garai hartan, Maradona zan, da nola izango zinun ezetz. Eta berak, eske ni itxo aragixena naz, hori italiarra da, baina, lortuko zut. Eta, eskerrak, ekipoko neskatxa batek, basakixela risotua itxen, eta insotzala, naiz eta kartan ez egon, eta hain gozua egon zan, gero, 2 gabetan, bueltatu zala, eta bardina eskatu zauen. Orduan, bakizu, mirezen dozu norbait, edo ematen norbait famatua baldin bada, bai ez esan bizazula. Ni joaten banaz, jate txorretara,
Risotto bat nahi da, esan dute, bai. Oso ondo, bale, segi hori segita, lasai egon. Horrek ematotzun boterea, bai. Ez dakit onerako edo txarrarako dan. Baina egisa da, Maradonai gustatzen gakola bertan, kanpuen eta jatia. De hecho, bere soldata lelengua, 16 urtekin, futbolera izan zanean, gaztauzaen bere amakin, pizzeria baten, Larrumba pizzerian, eta eskatu zabiela, karta dana. Han kartan zeuden, dena eskatu zuten. Dana, bera da bera bakarrik joan ziren, eta ospetsua omen zan, berak esan zauen esaldi xa edo, elkarrezketa bat inzotzienian urtietara, esan zuen jo. Han ematen gauen, Bill Gates eta Sofia Erregina bixokan, hori, pila bajaten. Da, zuk pentsa, hori, izango zira pizza batzuk, baina 16 urtekin petotakatzula munduko janaririk onena. Orduan, ez zira, ari, ez atara, ez kabiarra, ez fua, ez zerra hori, ez, niri, gaina jan nahiko zuen. Hori da, jan eta tripak bete. Hore, esaten zen, hor jartzen zuten, gaina, igelan hankak ziela, bere plater gogokoenetako bat, igelan hankak, eta, suposatzen dut honek, han bizitzan tokian, igela pein baino gehiatan harrapatuko zituela, eta, ama, antza oso sukaldari ona omen zen, eta are prestatzen omen zizkion, lako gutitzik. Adibidez, bere aman, zuk esan oso ez, milanesak asko gustatzen jakela, milanesa zan, gainera, bere amak prestatzen zauenak, Doña Tatak prestatzen zitxun milanesak, eta napolitana erarabazien, hobeto, milanesak dionek, aragisa, gure eskalopi izango zen, hau da, aragisa arrautzetik irinetik da, egogi birrindutik paseta, da frigitxuta, eta gero napolitana da, gainetik tomatia da gaztaken. Eta Guillermo Coppolak kontatzen dau anekdota bat, nun behin egon ziren, holako heldu ziren etxera bazkaltzera, eta amak prestatu zitxun, Guillermo Coppolak jan zitxun, 12 milanesa? 12 milanesa. Eta Maradanak 18. Beraz, argi dau, jatia gustatzen jakola. A ver, Patrizu, milanesa hemen jantz prestatu zen, no? Ni bikin nahiko. Baina bete iten dauela, nire esan, ogi birrinduti pasata eta hori, gero tomate saltza gazta gainean. Aragi, filetiekin itxen da, orduan, aragi xerrekin itxen da, orduan. Ez die oiasko papar batzuk. Ez. Hau da... 18? Xerra, 18. Alez, ez ez. Euskal Herrian bakixu, ez? Ez iosu inapostua. Mesedez. Ba espada be. Barrengorriak salteatuta, eta noski hor, garrantzitsua, sartai berdinean, azkenean hemen geratu zaigula bere zaporea, hartu, eta tipuleta bat, erdia daukat hemen, errazan da, ingo guna da, pixkat erregozi, eta ero arroza. Bakizue, risotto egiteko arroz berezia daudela, hau arborio arroza da, honek, almidoi gehiago dauzkate, eta aina puskatzean, nugu nahi duguna azkenean, geratzea, guk hemen Euskal Herrian daukogun, risotto famatua bezala, ez? Holandana oso melatzua, eta zein gure risotto famatuena? Arroz esnea. Arroz esnea azkenean risotto bada. Zaten nabien, ez da, jatzetzen bateko izango da, edo? Hori guri irakasle batek, osteleritzan galdera moduan sartu zigun, ze risotto dauke Euskal Herrian famatu, eta gudan, zein letxe. Arroz esne bat hori da, azkenean da, risotto bat gozoa, eta hor garrantzitsua da, asko mugitzea, arrozaleak apurtzeko eta krematxu geratzeko. Eta orduan, gure arroz esnea, risotto bada. Eta guk hori ingo duguna da. Hemen da hartu, hemen ondo naziko dugu, ardua botako dugu, eta ja buiaka daukagunean hemen egarria daukala, jungo gara, eta hemen garrantzitsua. Jutea botatzen, pixkanaka, salda, berak zurgatu ala, eta denbora guztian mugitzen, aldeak puskatzen juteko. Oso ondo. Talak. Oso ondo, eta Maradona iburuz, pero haiten olan jarraitxuz, beste bi plater zauzkan oso goko, bigarrena zan, Argentiniarra izan da zela, ez? Aragia, ez? Aragia txingarretan, hau da, asado. Eta gainera, bitxia da, pila bat argazki dauz, selekziokoak, eta igual, 80. hamarkadan, Mexikon egondakoak, eta bera ikusten gako, kozinatzen... Osa, bera agertzen zen, Bai, hori, beste kidi, eta gainera, Maradona ikusten gako asado, baina, ez zaukenean txingarrak eta itzen zaioen laban. Eta horrek Argentinan kozagakon kritika pila bat. Bai, Pila bat jaso zitxun, hori zan...
Pekatua. Pekatua, ezin zinuen nahi, inundik inora, eta berak itzen zauen. Bueno, simple da, joan. Ja, baina, esan, etxean nok dauka txingar pixka teolan. Espauka zuelako. Hombre, suposatzen dut bere etxea ezala izango olako pixu txiki bat. Izango zuela olako... Ez, amerikanoen pelikuletan oso ohikoa da, bai, ez? Bakoitza bere lorategiarekin dan kanpuan garagardoa eskutan daukatela, txingarretanan, hamburguesak, saltxitxak, eta ez da izan, hori da irudia, ez? Hori da irudi oso umeak korrika hortik, emakumeak eserita toki batean kontu kontari, eta gizonak zutik txingarren ondoan hola. Bueno, adi. Ja. Hori topikoa dela. Topiko bat, bai. Toda. Hori da, dano dagoen irudixa, eta beste irudixa bai Argentinako sukadorixana, alfajoreak. Alfajoreak, bai, ostra, hemenin zehonak alfajoreak. Gaina, Maradonak ez zauen ezetz esaten inoiz, alfajore bati, eta gehixen kostagakonean 2005an egin olako bypass bat edo gastrikoa olan operazio bat, eta berak esaten dago, gehixen bota zaena faltan izan ziela, alfajoriak. Bueno, risotto hau ikusten bat zauen, posi geratuko zen, ze hemen ondo usaintzen dago, Zelan doia zegoar. Ondo, hemen esan dago, ardoa mota diogu, erabal lurrundu zaigu, ardoa, ja hemen zegoen buiaka egarria daukat, eta hemen pixkanaka, salda botatzen jungo gara. Salda ere, kasu honetan, desente, lehenko eta behin, zabala daukagulako ontzia. Orduan lurrunketa hemen gehiago da. Ez da berdina, ontzi honetan egingo genuen risotoa, hemen lurrunketa gutxiago da, zestuagoa dan, orduan salda gutxiago barko genuke. Nik 250 gramo arroz jarri ditut hemen, eta litro bat salda daukat hemen. Eta dena beharko du, Eta gero, puntu krematxua, normalean, beti, bakizu risotoak, parmako gazta erabiltzen dute, bere gustatzen zaio, hau lau gaztetakoa, horri izaten da, emmental, gouda, eta holako gazta ezberdina juten dira, eta gero gurina botatzen diote. Gurinak ematen du puntu krematxu hori. Jendeak uste zuen hemen, lehen esnegaina ere botatzen zitzaion, puntu krematxu hori esnegainarekin lortzeko, baina nik aukeran, betiko klasikora junda, gazta eta gurina. Hau da, razio bat lehenengo hori, zerba horri gozo batzuk eta holan harinan jateko, eta gero honekin tripa betetzeko. Ze hau, ez da zerbitzatu behar gu paella botatzen ganean moduan hor pila bat, ez. Pixka bat, Pixka bat, eta gero siestara. Hori da. Bueno, uz dezagun, oin hemen egon behar da, hemen pixka dau lurrundu ala, salda gehitzen jungo gara, eta esan dakoa. Ja, 10-12 minutu da mazkinean, barrengorria bertara botako ditugu, jarraituko dugu beste 4 minutu ero, eta bukaeren ja zutatik kanpo, gurina eta gure laukastak bota, krematxu-krematxutzi, piper beltza, eta maira. Bueno, 12 minutu eraman ditugunean, esan dakoa, barrengorriak, barrura, eta orain, gurina, dena, zain zan, saltzara, Paris saltza, lehen itzen du. Eta honek goin, ustezu, lehen hor neiko likatzu zegoen, pixkat ura zeukan, orain loditu du, eta pixkat gehiago loditzeko. Oin gehiago. Eta zapore emateko. Lau gazta desberdin. Lau gazta desberdin. Hementxe zigorrek kontauzku noizbait trukua jatetxietan eta itxen da behena risotuak prestatzen. Hau da, 2 alditan kosinatzeko aukeria dauela, lehenengo prestatu, eta gero azkenengo berualdia emon, ez? 8-10 minutu egozi, urpila batetan, iragazi, horre egin gabe dago, eta gero guk onjo risoto bat iten genduen oso goxua zana, eta geneukan onjo krema bat. Eta iten genduen, arroz horri botatzen ginen onjo krema, onjo batzu salteatuta, eta hori, azkenean bukatzen genuen kosinatzen, horrekin, onjo zaporearekin, ez? Eta horretan geratzen zen krematxu, arroza egin da, azkarra egiten zen, ez genuen 18-20 minutu itxoin behar, erdira geratzen zen, eta, bueno, onjon zaporia ikusgarria. Eta ikusten duzu hau, honek potoldu egiten du. Honek potoldu egiten du, eta hau da, pixkat jateko, ez da gehiegi jateko, ez dugu nahi jarri pibe zegoen moduan. Horrela. Pelusa. Neikua. Pibe, pelusa, gero, cebolla, cebollita ditzen zieten, bere taldea, txikitan ziren, ez da dizen, baina, oso jokalarunak etorri ziren, horrek 74. urtean irazi zuten holan gazte mailako txapelketa. Kontua da, hau dala, gure barrengorri risotoa 4 gaztetara.
tortelli. Honi, beitu. Gure ikutu emango digu, ez? Pipermin... Alberto keskatengo. Bueno, baina ez, a ver, olio txantxa bat, eta holan, mina bada, gainetik ondo geratzen da. Bai. Ta nik hau txan koiarak jango nuke. Ja. Oso koiara salia naiz, eh? Oitxura kontua, ez? Bai. Baina, Rosa, esan? No. Oso goxua. Ba, risotoa. Zaporetxua. Risotoa betiko osoa daude. Bai, oso goxua. Bai. Eta, bueno, errestaurantekin menu ikaragarri auki dugu astezkenotetan, bixar osteguna. Bai, ni biurrikeri batekin ator bihar. Bai? Bai, biurrikeri batekin. Jo, ni formal. Ni marmitakoa, baina... Zerbait gehiago jakin nahi duzu, bihar gurekin, meno. Hori da, bihar arte. Agur.